Ikasketa honek kaleidoskopio izena du. Eta hori zen eta nire pintzela, niretzako, kaleidoskopioa da. Zen eta egunero hartzen dudanean ez dakit zeren muntrateako zaidan. Beti sorpresa da. Eta horretekan nire kuadro asko desberdinak dira. Beraien artean ez dakit harremanik dagoen ala ez, baina, importanteena da kolorea. Zen eta niretzako kolorea oso importantea da. Beste alde batetik, kuadro hauek bi motatakoak dira. Adibidez, olioz barraz pintatutakoak eta besteak akriliko bezala pintura batekin. Adibidez, hemen akriliko asko dago azpilan eta geho olio pixka bat. Ulertzen aldezue? Kolaz bat dago hor. Neskato horiek paperez egindako gauza bat ipini dut kolatutakoa. Eta gero bestea hori dena akuarela bezala akrilikoekin. Transparentziaz egindakoa. Neskato hau alabe arrez ateatzen da nire marrazki batean. Eta ikusi, ez dakit, ejerzizio batzuk egiten hain nintzanako eta lerrokin. Eta batean, petxu, neskatoa, hau indiarra da, ez da? Gizon importantea. Lumezko gauza hau eta Baina noen behitxu nola azaldu zan. Oso arraroa da. Hartu. Lagundu. Behitxu. Hauek, bi orrialdeak hauek, bloka hartutakoak zean eta bilak ezean peto-petoan gehiatu. Baizik eta ulertzen aldezue gaizki. Honekin, hau egin nuen, geho jolastu egin nuen honekin, jolastu egin nuen, eta hau, ez dakit, baina kollar politxa da, eta batean, behitxu, zazaldu zan hemen, behitxu, zazaldu zan. Behitxu, hau, indiarra, lumezko gauza, hau, eta guztia. Geho, kuadernetan, ikusten dudana, estudiatzen dut. Eta bidaietan, ikusi, behitxu. Eta ondo ikasteko, hola egiten dut, ondo estudiatzeko, ondo aztertzeko, eta garatzeko.